Kaixo, zer moduz, bideo honetan MyBizen zure domeinua nola egestutu erakutsiko dizut, zure bide propioarekin posta elektronikoak bidali ahal izateko. Lehenengo gauza, MyBizeko kontuan sartzea da. Barruan zaudela, zoaz panel nagusira totatu profila. Eta gero, egin klik domeinuak aukerean. Hemen, klik egingo duzu gehitu domeinua botoian. Oinarrizko konfigurazioa bete beharko duzu domeinu nagusiarekin. Eta sakatu domeinua gorde. Zure domeinua duzun tokiaren arabera zerbitzari baten edo bestean egin beharko duzu. Erreprodukzio zerrenda honetan bakoitzan nola egiten den daukagu. Bidenetan gure serbidorean nola egiten den azalduko dizut. Ateratzen den atal bakoitzak zer esan nahi duen azalduko dizuet. Izate konfigurazioari gehitzen diogun ohar bat Amazon domeinuaren jabea zarela erakusteko. DKIM. Postak spam ez amaitzeko sinadura digitala bezala da. Mail from. Mezuak ondo iritsi daitezen eta gezurrezan bezala markatzeko. Orain, domeinuaren egiaztapen egoera egiaztatzeko zain ikusiko duzu. Minutu bat ere eman ditzake. Dena ondo konfiguratuta dagoenean, MyBizek domeinua egiaztatuta bezala erakutsiko dizu. Garrantzitsua, egiaztatutako domeinuarik gabe ezin izango duzu emailak bidali. Eta hau da guztia, horrengo bidean ikusiko gara elkar.